Nazkatuta aterkia apurtzeaz, txanoa galdu eta blai eginda bukatzeaz, edo superreko poltsak egan irteteaz. Elosegi txapel laborategian, Euskal Herrirako aproposa den asmakizun bat landu dugu. Txapel aterkia. Zure burua estali eta eskuak libri izateko ezin hobea. Txapel aterkiaren diametroa, txapeldunei ematen zaien txapel tradizionalarena baino handiagoa da, gorputz osoa estaltzeko. Txapel aterkiak dena jasaten du. Euria, haizea eta bere barrualde bigunari esker baita txingorra ere. Ezin hobea bikotekidearekin batera ibiltzeko. Nahi duzun esaldia jarri dezakezu. Aiba, zuk ere erosi duzu txapela aterkia. Ez, txapela arrunta da. Joseba Egibarrentzat opari, bere buruaren neurrira eginda dago.